Gureak da talde bat sortu dana emateko erantzun laboral bat, o formakuntza, o atentzioa desgaitasuna duten pertsonei. Zerbitzu horren helburua da beraien garaper pertsonalean laguntzea eta beraien formakuntzan laguntzea. Ardatza pertsona da, baina lanaren inguruan egiten den aktibidade bada. Honen baitan, dago baita egiten ari gehan froga piloto berri hau aurten. Informatibo, toma bat. Buenos días, egunon. Bienvenidos a Telegurea. Soy Fernando Caño y a mi lado tengo a Íñigo Arrizabalaga. Gureak zerbitzu okupazioneko jendeari bilatuko proiektu aurrerakoi berri bat jarri du. Audiovisualen lantegia. Bai, lana badaukagu bai, soberan. Denok egiten dugu lan, gure erara, edo gure modura, baina denok egiten dugu lan. Etortzea bakarrik ere lan bat da. Kamara, adio! Aberasgarria edo ez, bai oso aberasgarria. Beste lanekin konparatuz, egunero lan ezberdinak egiten dugu, eta batez ere talde gara. Besteekin harremanak izateko eta elkarlanean lan egiteko. Talde izugarria. Bai, oso gogo askoekin dabiltze lanean eta motivazioa handia dute beti gauza berriak sortzeko. Ondo dago, nik gogoz egiten dut. Batzutan eguraldia zereitze egiten dugu gure programan. Nire eginkizuna edo betebeharra edo lana da auskartzea edo lokuzioak egitea. Eta gero, denbora baldin badokat Roberti laguntzen diot edizioetan. Ez dugu galde batzuk beste leku bateko batzuk, zelatik ospital bat, edo beste negozio bat, guk galdetzen digu eta erik erantzun. Nire papera ez sonidua eta edizioa egiten. Bai, oso gustora. Oso entegarria da eta oso gustora. Dinamikoa da, bai denetatik iten dute eta aste bete balin bazabitz pixkat urruti, etortzerakoan berriro ere zerbait berria egin dute. Bai, dauzkate denetatik, daukate informatiboa, tertuliak ere bai, pelikulai buruz, blog bat sortu dute horri buruzko ere bai, oso blog interesgarria dana. Eta gero baita dituzte, kontenido pilo bat, gero gure eguneroko aktibidadean baita oso erabilgarriak zaizkigunak. Bakoitzak bera izango ditu, niri hau jarraitzea pixka bat. Denbora gutxi egon geha egiten, ez dakigu jarraituko ere dago, ez, eta jarraitzea pixka bat.